Bildu nagusitu da nabarmen Zarautzen. 9 zinegotzi lortu ditu atzoko hauteskundeetan udaletxeko gehiengoa eskuratuz. Eusko Alderdi Jeltzaleak jarraitu dio atzetik. Hauek 6 hautetsi eskuratu dituzte guztira. Duela 4 urte baino bat gehiago. Gainontzeko alderdi guztiek jaitsiera nabarmena izan dute. PSEk esaterako 6 hautetsi izatetik 3 izatera jaitsi dira. Aralar Ezker Batuak 2 ditu eta Partido Popularrak bakar bat. Jaitsiera nabarmena ordea 11 batena izan da. Izan ere, 5 zinegotzi izatetik ordezkaririk ez izatera pasatu baita. Atzo gaueko 10ak baino lehen egin zen kontaketa ofiziala. Guztira, 4.476 boto lortu ditu Bildu koalizioak bozkaketaren 37,42a hain zuzen ere. Eusko Alderdi Jeltzaleak 2.832 boto lortu ditu. Duela 4 urte baino 800 boto gehiago. Hala, udaletxean 6 zinegotzi izango ditu partiduak. Hauek izan dira Zarauzko hauteskundeetako emaitzak. Irabazlea Bildu, 4.476 botorekin, 37,82a eta 9 zinegotzi. Eusko Alderdi Jeltzalea 2.832 botorekin, 25,05a eta 6 zinegotzi. PSEk 1.481 boto lortu ditu, 13,10a eta 3 zinegotzi. Aralar Ezker Batua koalizioak 1.040 boto, 13,10a eta 2 zinegotzi. Partido Popularrak aldiz, 938 boto, 8,32a eta zinegotzi bakar bat. 11 batek 521 botorekin, 4,45arekin ez du zinegotzirik lortu. 2007garren urteko hauteskundeekin alderatuz, izugarrizko aldaketa izan da, izan ere, 2007ko hauteskundetan EAk irabazi zuen 2.155 boto eta 19,77arekin. Bigarren, Eusko Alderdi Jeltzalea izan zen 2.072 botorekin guztien 19arekin. PSEk 1.918 boto izan zituen 17,59a. Ezker Batuak 1.722 boto lortu zituen 18,79arekin. Partidu Popularrak aldiz, 951 boto izan zituen eta ANVk 1.866 boto eta 17,11. Orduan, oso modu homogeneoan banatu ziren botoak oraingoan ez bezala. Beraz, esan bezala, Bilduk irabazi ditu hauteskundeak Zarautzen, 4.476 botorekin eta 9 zinegotzi lortu ditu. Musika plazatik zuzenean egin zuen boto kontaketa eta Ustream bidez zabaldu zuten sarera. Arratsaldetik gerturatu zen jendea musika plazara. Garaipena jakin ostean, autokarabana eta zinegotzien pasakailea egin zuten. Jarraian, atzo gaueko festaren irudiak ikusiko dituzue.